Hemen Pasaiatik usan gure gaurko lehenengo errezeta zein da zaguntzera. Klasikoa, goxoa eta erresa, benetan. Xapoa, Amerikar saltxarekin. Sapua, rapi eta zeba hori? Pasaian egon da, kostako herrikiki batean, un arrantzak tradizio handia duen errezeta klasiko bat. Euskal Herrian oso txertatu izan dena. Edarto, rapi hemen dakagu. Hoi da, zapua lehenengo osagai nagusia. Gero, beharrezkoak diren, otarrainskak, otarrain txikiak, horrelakoak beharko ditugu. Barazkiak, porrua, tipulatxa, baratxuria, azenarioa eta tomatea. Kaiena pikin bat bizi pixkat emateko, brandi ardo txuria, arrautzak eta irina. Eta honekin, sekulako plater prepatuko dugu. Porrua txikitzen hasiko gea. Porrua edo zuek etxean nahi dezuten barazkiarekin hasi zaitezkete. Porru pusketatxo bat. Bigarrena, azenarioa. Badakizue zuritu edo ondo garbitu. Honek azalfina dauka eta bere horretan barura joango da. Oda, tipulatxa moztu egin behar dugu orain, eta tipulatxa izan daiteke tipula edo tipulinaren ordezko bat zapore pikin bat gehiago ematen diolako eta indar gehiago saltxari. Eta hemen ere pikin bat jokatu dugu, betiko tipula erabili beharran, tipulatxarekin ea asmatzen duten. Txurru, barazkiak prest, gogoratu, alik eta txikien emaitza hau izateko. Hemen dauzkagu, barazkiak erregosita. Kolore gehiegi eman gabe, gehiegi ez daitezen gozotu. Behitu. Gamba zuritzeko, eskuekin hartu, hauek hartu bezala, zartaigira. Eta zartaia su bizi-bizi-bizitan jarriko dugu. Eta honingo ditugu, flanbeatu. Horretarako, kontu handiz, patxar pikin bota, eta... Ostras, tu! Zua. Ezagu zaine, tu? Segulako honek ikendu gozotu momentuan, segulako zapore gozoa, eta segidan ardo txuri pikin bat. Orduan, gure ganbak erregosita eta flanbeatuta barazkiekin gehituko ditugu. Eta barazkiak erregosten jarretuko dugu. Eta horretarako tomatea gehituko dugu. Hau da, tomate kontzentraua, ikusten dut pastoso guan nola dan. Honek, testura gehiago daukez, zapore gehiago, eta, gozotasun gehiago, mikaztasun gehiago, indar gehiago. Orduan honek ingo dio, koiarakatxo bat bota, eta listo, nahikoa potentzioa dauka honekin. Momentu eritsi da, salda gehitzekoa. Zapotikan, ateratxugu, bi xolomo horrelakoak, hauek izango lirateke hemen, hola, doblauta dauden hauek. Eta sobran ditugun buruko ezur eta zal horietatikan, saldatxo hau. Eta salda honek, emango dio, gure saltxari, testura eta zaporea. Saltxa, birriendu eta gero, prest. Horrelako testura. Eta esan dako, azkeneko pausua, gure xapoa txikitu, albardatu eta platera aratzea. Honekin amaitza dugu. Oso, no? Irina, jarriko du bandejatxo batian. Jarriko dugu pusketak hemen. Honik gatza puntiu bat botako dugu. Txurru, esan bezala, prejitxo aurretik kaienatxo batek olioari zapore pikin bat emateko. Gehiegizko arrautza kendu. Zuertainien. Zu ertain bizitan, azkar zigiatzen nahi deu, arraia lehortu ez dadin. Eta momentu honetan ikusi dugula bixi-bixariela, kaiena, kanpora. Gure arrai, zatiak, prest. Eta azkeneko bero puntu bat emateko gure, tarrainskei, tamainaren arabera handixamarra nola diren, sua itzalita, oliotan utziko ditugu, platerean jartzen, ematen digun denbora. Gure saltxa oinarrian, tapo busketa pare bat jarriko txugu, polipolikak. Eta hauek, zuzenean. Txurru, etxekoak, itxasapoa Amerikar saltxan. Amarrekue.